Claro, nik energia berriztagarri zen alde nagoen, baina hor kontrasean sortu zitzaidan, ez? Zela, energia berriztagarri zen alde nagoen, baina ez dut ikanakaten jartzea, zergatik. Eta, bueno, hor dago zatzetikan, berriztagarri zen dauzkaten muga batzu. Eta saiatuko naiz, gauzoiek esplikatzen. Bai? Baina gauzoiek esplikatu baino lehen ere bai, nahi do pizka bat itxia errepaso bat, zer energia mota daude. Eta horrekin hasiko bere bat, bale? Bueno, ez da egiten ikusten da, flitxa, izantu itxuzu ez Zumaiako flitxa? Bai? Hor, badakizute daudela, lerrokatuta urte pila bat, ezta? Kapa pila bat. Zer gertatzen da munduan? Bueno, munduan gertatzen da, norekin sartuko naiz, pizkat esplikatzera, erregai fosilak zela sortzen dira. Azteko, badakizu ez zintzu dira erregai fosilak? Zintzu dira? Ikatza, petrolioa eta gaza. Hirura dira fosilak, zergatik dira fosilak. Garai batian, ikusten gozela flitxetan, hau da, munduan zela dagoen, ezta? Garai batian, hemen, tokien batian, egon gozan baso bat, edo, bueno, bizitza zegoen tokiren bat, eta gero gainean pilatu ziren, sedimentuak, ero lurrikaren bate gauzan, ero sumendi batek, eta juzan tapatzen moliki. Eta milaka urteren poderioz, bai, bizi hori zauana hiltzen juzan eta presio horretan. Eta oxigenari gabe bakian, sortu zen, azpipaldian petroleoa, eta petroleoa hori sortzetikan gaza sortu zen. Horren, normalian izaten dira, flitxoien ero, zati horien artian geratu da, eta geratu da biomasa hori urtien eta presioan poderioz, geratu petroleoa eta gaza adibidez. Adibidez berdik egonik ez, Horren zeitzen dugu, du ja badakigu hori daola, geologue badakita hori daola, ipintzen dute hori horreta bat, sartzen dute tubo bat, lehenengo ateratzen da gaza, sartzen dute barrenera tubo bat, eta gero sartzen da petroleoa. Hori da teknika konbentzionala. Erregai fosilak hartzeko. Eta ikusten dute, izan leike lurrian, izan leike itxasuan, ez da gire zautzen duzuen Bermion kanpuan dauan la gaviota, gaur guniztu etaratzen gaza, Euskal Herrian gaza euki genuen. Era honetan gaza etarazan, Euskal Herrian. Eta gero, goizan jartzen dira horrelako txekatxarro batzu, bombeatzen, eta bombe horrek, eta hartzen du kanporutz. Hori zen. Honak ero txarrak dira energia fosilak. Gaztatu itzen dira, besta gasorikan. Ez dira zona guretzat. Txarrak ez dira zona guretzat. Aldaketa klimatikoa, badakizute, erregai fosilak aldaketa klimatikoa etzen dute. Ez dira honak. Baina, zerbait hona eziko dute. Hori da, kotxe mugitzen dituzte, eta guri mugitzen laguntzen digute, gero gaino jartzen ditugu, gauza askitzen dugu, energia honi ezkerra. Ordan, danak bezala dauka bere alde hona eta bere alde txarra. Abantaia, litro batian, honakotxe volumen batian, 21 pertsona helduk ordu betez egiten duten lanan indarra dauka. Pentsa, honakotxe txarro txiki batian, 21 pertsona helduk ordu betez. Zupentza, traktoriakin 5 minututan itzen dozu, 21 pertsona helduk ordu betez ingo zutena. Hoi kriston abantaia da. Gordetzeko oso erresa dira. Gasolina kasuan. Olatzen bidoi metalikoa eta plastikozko bidoi batian, sartzen dozu gasolina, izten dozu tapa, espadaka fugadik espajatzu jausten, hor 2 litroa gasolina. Ute zen handik handia betera, eta 2 litroa gasolina. Oso erretza dira gordetzeko. Gaza. Eta butanua. Dakazu butanua, pizkat astuna butanua, baina da gazolik zu hartu dezakelako, eta baldin badago etxeak zu hartzen bain badizu, beste horrek eskuratuko zuen. Bonbon hauek, nahiz tasute bat egon, askotan, etxera juten dira gero bonberuak, eta bonbon osori da, ez da purtzen. Horregatik alda bonbona jaztuna. Baina, hor barra sartzen dozu kilo bat gaz, eta hartzen dozu kilo bat gaz. Eta hor dakazu oso horretzen manejatzeko, bai? Mendira eraman izan duguna, kampingaza, kampinian zer dago, ez? Ikatza, sartzen dozu sako baten barruan, eta sako horren barruan da, espajatzu jauste sakua, beti da sako horren barruan. Bai, oso erretza dira, mentatzeko. Horrei da abantaia. Beste batzun artian, Baina arazo batzuk ere sortzen dituzten. Bai, izan duzuten bezala. Guretzako ez dira honak. Ez dira honak, oso honak dira eta izan dira, baina arazo batzu sortzen dituzten. Eta arazo horre zentzu dira. Ikatzak, esan bai? Atmosfera dutela puntu.
Atmosfera zer gertatzen da, zer gertatzen da? Apurtzen hasten da. Bala, hori ikusiko dugu hori, bale? Batetikan ikatza. Ikatzak sortzen du euri azidoa. Ikatza erretzen baldin badugu, ikatza horrek botatzen du atmosferara. Osatzuk, euri azidoa sortzen du, euri azido horrek lurrera aiatzen danean, metal astunak askatzen ditu, eta gure osasunantzako txarra da. Orduan, ikatzak dakaz arazo asko. Bai, horregatik gara. Eta gero, bai ikatzak eta bai fosil guztiek berotegi efektua sortzen dute. Bai, izaten zer da berotegi efektua? Efecto invernadero. Oso ondo, ¿sigue diciendo? Oso ondo, efecto invernadero. Vale, berotegi efektua hau zer da? Ba, dizute Martera iritsi dela espazio ontzi bat. Gaude begiratzen abar Marten bizitza dagoan. Perseverance, oso ondo. Ba, Perseverance iritsi da Martera, adibidea begiratzen abar bizitza dagoan. Marte dago, eguzkiarekiko gure antzerako tamaino batean, distantzia batean, ezta? Baina, zeratik ez dago bizitza Marten. Marten urik badago? Pentsatzen dute badagoela, baina izoztuta. Ez dago atmosferari. Hor da bitz, ez da, badagoen ez dagoen, baina izoztuta ete dagoen, oze badagoen. Zergatikan? Ez dago atmosferari. Zergatikan? Ez dagoelako negutegi efekturikan. Negutegi efektua gauza hona da. Natura berak negutegi efektu bat eskaintzen dugu, orduan, sartzen dira eguzki pixak rebotatzen dute, eta hemen sortzen da, bizitzeko egoera on bat. Orduan ze, negutegi efektua txarra da ona da. Ba, bueno, natura erakana ona da, baina guk karretzen dugunean, CO2 sortzen dugu CO2 horrekin nahi gara geixi egitzen. Eta geixi egi horretan, berotzen nahi gara planeta, eta planeta berotzen nahi gara bitxartean, hemen bizitzeko aukera bukatzen nahi zezkegu. Orduan, ona da, neurri baten arte, neurri dutatik aurrera txarra. Ikusten zuen, dana da, kameraldo bat, eta miralda txarra. Bai? Orduan, berotegi efektua eragiten dute. Ikusten, erregai fosilak hidrokarburoak ere ditzen zaila. Hidrogenotik eta karbonotik. Karbonoa da, eragiten duela berotegi efektua. Bai? Gusta, karbonoa zela da, ez da, adibidez, basua dioz importantia. Txileak etorri zen gatelo, guztot ikusi zen dutela basuaren garrantzia. Batetikan euriak eta gauzak metatzen ditu, eta batetikan CO2 hori, karbono hori, atmosferan karbono hori, xurgatzen dut, orduan, atmosfera gutxio dihoa, eta berotegi efektuak gutxio gertatzen da, bai? Eta, bueno, beste ze eragin daukaten, beste gauza batzuk. Adiez, industria botatzen du, basuak jaso, eta, horzela, ze eragin daukan, ez, karbonoa. Energia fosilek beste arazo baten ematen digute. Munduan, gerrak daude. Gerretan, dana suntxituta natzen dute, diktadura. Askotan daude, jenkiak, erregiak, edo diktadoriak agintzen, eta herritarrak ez dute zer ikusten. Istripuak, soiztakitak horatzen prestiz, hemen ondoratu zen Galizian, eta onaino iritsi zian petroleo ondakineak, baina, bueno, barko hondi batian, petroleo esbetiak, istripua banean, inguru guztia lagatzen du. Inguru guztia, inguruko arrainak, inguruko ondartzak. Eta beste arazoa, lehen komentatu dute. Ez diala asko geratzen, bai? Hemen ikusten, 1850 inguruan ezagutu zion batez ikatza, gero ezagutu zion beste batzuk, eta esan dugunez, milaka urte behar dituzte lurra espizia sortzeko, milaka urte horiek, edo milioika urte ez dakit, urte horiek urte asko dira, orduan, konsumitzen dugu guztia, dialektu horretzen milaka urte, berretzen esortzen, orduan, agortzen ari dira. Gaude hemen, hemenik aurrak gero eta gutxio geratuko da. Hondikan, urtietarako dakau, 2000, berreun eta margarren urterako. Urteratzean kau, baina batetikan aldaketa klimatikoa eragiten dutela esan dugu, aldaketa klimatikoa ez baino, gaur egun hitz egiten da, larrian klimatikoa goeraz, zegoela oso larria da, ez da bakarrik klimatzen dira, baizik gaur ondorioak ja oso larria dira. Eta beste parte batetikan, zer gertatzen da? Demagun hemen, metro batera dagoela, petroleua, eta hartzen dugu metro batera. Eta hori gastatzen dugunean, 10 metrotara joan behar dira. Hori gastatzen dugu metrotara, gero eta urrutia bada, gero eta zaila bada urrutia. Gaur egun itxasuan ari dira taratzen. Ari detaratzen itxintzen, iparpolua urtzeko, han etaratzeko. Ez da gimun, gero eta zaila bada orduan. Hemen dik aurrera geratzen zaiguna, gero eta zaila bada ataratzen. Justi iparpolua urtzi asko txarra da. Gainera iparpolu urtzen badin bat, zergatik asko txarra? Bestela berua urtzen guztia. Claro, polua dakatena da, elurtutako superfizie hori egiten eguzpizia jotzen duanean, rebota dutzen du. Superfizie beltz batean edo marri batean, txupa dutzen du berotasuna.
Orduan, polua guztia dakat, bi efektu bat. Urak igoko diala eta beste bat, gainera, radiazio hori, rebotak utzen duen radiazio hori, lurria dugu gara. Torren, berotegi efektua askartu dugu gara. Bina. Venga, vamos a jarraitzera. Elektrizitatea energia da, energiatik sortzen da, komatzen zerate horretaz, ikasi dezute hori. Horako gauza ditzen dugu, vektore energetikoak. Zer dia vektore energetikoak? Erabiltzeko edo metatzeko erabiltzen diana. Elektrizitatea izan leike, eta elektrizitatea nun metatzen dugu? Piletan. Piletan, adibidez, baterietan. Beste sistema batzuk edo ikusiko dugu gara bat. Beste vektore da hidrogenua. Gaur egun ez duten hasten da, hidrogenozko kotxiak, hidrogenozko erregaiak. Gazetik atera leike, edo hidrolizitik. Hidroliziak zer den ezautzen dezute? Indezute hemen olako esperimentorikan? Edu, hidroliz esperimentorik da ez dezu behin hemen, ez da? Bueno, ura dauka hidrogeno eta oxigenua. Bi gas hartzen dira, juntatzen dira eta ura ertetzen da. Bai, hori da kimika, bai? Orduan, zuk hartzen baduzu ura eta elektrizidade jakin bat ipin eta bi tubo batera jungo da hidrogenoa eta beste batera jungo da oxigenoa. Horren, uretik atera leike hidrogenua. Bai, atera leike bai gazetik, gaur egun gazetik eta datzen da asko. Bai, bueno, gero vektore bezala, elektrizidadea, garraiatzeko gero daka. Eta hemen, hidroelektrika bat, izautzen dezute? Vektore bezala, izango zen, presa beteta dagoanean. Energia potentziala da. Eta edo horrik hasi dozut, ez da? Energia potentziala. Energia potentziala zer da? Beteta dagoanean presa, bihurtzen dugu energia zinetiko, etortzen da, abiadura bizian, eta hor turbina bat mugitzen du, lan mekaniko batekin, elektrizidadea sortzen da. Energia elektrikoa sortzen da. Bai? Horren, vektore energetiko izango zen, presa dukitzia beteta, potentziala, bai? Energia potentziala. Ba, baina lehen filako ez da hori ikusten, ez da jatzen kablia. Ez dut zer dezute, baina? Bueno, jarretxuko dugu, vektore energetikoetaz? Galdera bat bakazu da galdetu, Ez dizuet esan, baina, bueno, pentsatu dut, ordu eta inguruko hitzaldi bat ematia, eta tartean bideo batzuk daude. Esan? Lurrazpian normalian daude fosila, ikusi dugun bezala, normalian, baina geotermiara izan leike. Bai, gero horrean ikusiko pixka geotermia, bale? Bai, Islandia adibidez. Geotermia egin da energia taratzeko, bai, hori ikusiko dugu, baina adibidez, Islandian... Hori txarra da? Islandia esatzen duzuten dagoan, Groenlandia, Islandia, Noruega inguru horretan, Islandia dauka berezitasun bat, dakala geyser pila bat eta daukala volkan pila bat eta horretu gauza. Orduan, Islandian Reykjavik uste dala hiriburua, eta Islandia guztian, isa ez daukate energia fosilikan. Aprobetxatzen duten lurrian dagoen berotasun hori, etxiak berotzeko, elektrizidadea ateratzeko eta beste nagusatarak. Geotermian ikusiko dugu, etxietan jartzen da geotermia. Ba, energia limitatu bat dakatuko, baina eskoz energia limitatu bat dakaten. Zintzu? Islandiako, Ez dutena da, egun... Ordua. Itxasuna eta ordua hori digitotan, horrek asko kondizionatzen du, baina... Baina, bueno, betzat aprobetxatzen dute, naturek eskentzen dira hori. Bueno, da zentral termoelektriko bat, bai? Ikusiko dugu honen funtzionamentua, lehen ikusi dugu bezala hidroelektrika batean, ikusiko dugu honen funtzionamentua. Eta funtzionamentu hau aplikatzen da, bai nuklearrian, bai ziklo kombinatuan, bai ikatzeskuan, bai petroleoskuan, bai? Laugetan, hau berez da, ikatzak initzen da zentral termoelektrikoa. Sartzen dugu ikatza, ez dakiz ikusten da. Sartzen dugu ikatza. Ikatza hemen zu emate zaio, zu horrek, zua zer da, energia kimikoa lehengo eta sortzen da termikoa, bai? Kimikotik sortzen da termikoa, berua sortzen da. Bero horrek hemen da ura. Eta hodi hauetan da ura, bai? Ura berotzen da nien,
Baiz, termodinamika esaten du, berua gorutz juten dela eta hotza beruz. Orduan, berotzen danean, beruzkungo da ura, gainera, gorputz bat dilata huitzen da, bai, ondutxu huitzen da, urakin. Ura bihurtzen da vapore, eta vapore horrek geixo okupatzen da, orduan. Berotzen dikoan enean, juten da, presio bat itxen, eta presio hortatik mugitzen du turbina bat. Bai, zaten turbina bat? Azten da, ventilador moduko bat, azten da ura presioan, vapore hori presioan pasatzen, turbina horrek itzen du energia mekaniko bat, bai? Mugitzen dalako, energia mekaniko hori pasatzen da beste ardaz berdinetik, beste ez batera, eta beste ardatzen bestaldian dago, imanekin eta sortutako gauza bat, eta horre sortzen du elektrizidadea, kontak materakoan. Kotxietan ere daukago alternadoriak eta, printzipio honekin funtzionatzen dutena. Orduan, gero hemendik handea, elektrizidadea ateratzen da, ur hori berritzera osten da horretik beharrezkoa da itxasuan eta erreken onduan egotia, ura behar duelako osteko, barru ondaman, zirkutu itxoretan ondaman, ur hori, eta berritzera azten da, berritzera. Bai? Orduan hemen, kasu honetan, ikatza sartu diogu, baina sartu aldiogu petroleua, sartu aldiogu gasa. Sartu aldiogu uranioa. Nahi dana, igual funtzionatzen dute. Beriztasun txiki batzu dauz, baina funtzionamentua iguala da, bai? Berotzen da ura turbina bat mugitzen dut, horrek elektrizia datatzen dut. Ziklo kombinatuan, adibidez, gasesko ziklo kombinatuetan, kombinatua da, bi datatzen da elektrizidadea, bai? Lehenengo aldiz izango da hemen, baina bigarren aldiz, hemen. Ke horrek, keiak eta gazak botatzen ditxunian, jartzen da beste turbina bat. Eta ez zen den, gaz bero horrek mugitzen du beste turbina bat, eta berdine, turbina horrek mugitzen du generadore bat, eta elektrizia datatzen da bi puntutan, ur beruakin eta gazekin. Nuklearretakoa, termikoetakoa, ziklo kombinatukoa dana. Zein da diferentzia? Nuklear batean, hemen eukidealdian ikartza, edo gazaren petrolua, ekiko dugu uranioa beraztua, eta erreakzio kate bat lortzen da. Horrekin. Baina, uranioa ezkutzen dagoan ura, ez da inoiz zutetzen, bere tubo batetik ze bestela radia zikoa. Claro, orduan, bai, azkenean egoten dira bi zirkuito, zirkuito primario eta zirkuito sekundario beti dira, hermetiko itxiak zirkuito horiek. Orduan, ur honek hau ez luke ikutuko sekula, ez dela radioaktibitatea sortzen da. Zaharretan, zentral zaharretan, ez zeuden beste segurtasun neurri, berrixetan gehiago dagoz. Bueno, lortuta, funtzionamentua. Eta Euskal Herrixan, badaukago lakorik? Bai, zentral nuklearrak badaude. Euskal Herrixan, nun? Itziarren nahi zuten bat edikitzia, lemoizen zagoen bat. Nukleara, baina, bueno, ez dago. Egon dana bat, oindala isa 10 urtera arte, Garoña. Berez Burgosen dago, baina Arabari pegauta zau bat. Horan, hor zase pasau euskero, guk arazo dugu. Aparte, zentral termikoak, badaoz Euskal Herrixan? Gasakin, petroleuakin, ikatzakin daudenik? Bai. Nun? Ez nahi zoratzen izena. Venga, ontsa ikusiko ditugu, bale? Euskal Herrixan dazkagu. Batetikan da gaviota, hori baik egun dagoan, Bermio kanpuan, bai itxasuan, hortikan gaz ataratzen gaur egun, ez da gazik, baina egitea pentsatzen biltegi bezala, gaza sartu eta biltegi bezala egitzia. Pasaian zegoen, ikatzezko zentral bat, Pasaian, Donosti onduan. Horrek, euria ezindua eta zeo bizurtu zuan. Donosti eta Pasaien gurukuak, justo protesta euskaten honekin. Kalo, diren osasunien, arazo larria egiten ziztuan. 2012an eruztot itxizala. Bai, zuen jaio eta gutxi da. Zorrotzan dago, ziklo kombinatu bat. Hemen digan, Bilbo zela, Durango pasatu eta zorrotzan eskumataran ikusten da. Olako tximenia batzu dauzka, ez dakit egin duzuten tximenia horiek. Baina ziklo kombinatuak daude beste batzuk. Adibidez, Karkasterun, Nafarroan, daude bi, olako. Baina Bizkaian beste bat, eta Santurtzin beste bat. Ziklo kombinatuak asko dauzkagu, gazakin funtzionatzen dutena. Ziklo kombinatuak, era hortakoak dira efizienteenak, bai? Gaz gutxi esartu eta elektrizia gehien ematen dutena, baina da ere, zeo gisa botatzen dut atmosfera. Santurtzin petrolio asko pida azkagu. Erregai esartzen dugula petroleua eta erretzen dutena, bai? Eta gara aparte dakago Muskizen Petronorreko planta bat.
Zer Petronor? Petronor da petrolera, Repsol, haizu zer da, Repsolen subsidiaria bada. Gasolinera. Gasolinera bezala. Torna horitzen dute, ez zaie, petroleo gordina eta refinatzen dute gasolinak eta dieselak eta gauzak ateratzeko. Baina prozesu hori oso kimikoa da, oso kutsagarria da. Horren, energia fosila ez da debalde, beti dakatzetik kutsadura hondi bat. Esan dituzue, ez da onda ikusten? Tesla. Tesla, esan dut, inok entzun duzula Tesla, zer da? Zer dira Tesla? Kotxiak eta zelako kotxia dira, zerekin mugitzen dira? Elektrikoak, oso ondo. Eta ez da, oso dira esan Ferrari. Ferrari, batzen duzute Ferrari? Ferrari zerekin mugitzen da? Gasolinakin. Oso ondo. Eta hemen ipini da beste bat, kotxe hidrogenozko kotxia. Oizatzen duzute hidrogenozko kotxia? Hondikan fase experimentalian dago. Daude gutxi batzu, baina fase experimentalian dago. Den ikusi dugu hidrogenoa zela sortezan, ezta? Ero uretikan banatuta, ero gazetik hidrokarbuna danez, gazetikan ere talaleik hidrogenoa. Gaur egun gehixena gazetik italtzen da. Baina lortuko bagen energia berriztagarrixekin, eta datzia uretikan, hori hidrogeno berdia, zate zain. Eta beste egitzen zain, hidrogeno gudino, gazetik italatzen da nahi, bai? Claro, Tesla, ez? Baina zia gazak, Tesla que está tubo de escaperica. El mundo Tesla tubo de escapia. Egon leike zentral nuklearrean, zentral termikoan, ziklo kombinatuan hor egon leike, edo ez. Guk plaka, guzki plakak, edo izerrotak, edo dana alako baldin bakagu, Tesla hori. Kargatzeko, orduen Tesla horrek ez dauka tubo de escaperica. Baina baldin daukagu. Hemen kasutan, indikatzezko, zentral termiko batetikan, elektrotermiko batetikan, unek ez daga tubo de escaperica, baina bere tubo de escapia da atzeko hori. Ikusiko itxugu zer berezitasun dakan bakoitzak, bai? Bueno, ella ez dut ipini Ferrari bat, baina, bueno, zotzen duzu kotxeo? Bai, poliziana. Poliziana. Elektrikoaren handia. Eduribe. Elektrikoa da, ezta? Bueno, hau berez hibridua da, baina kotxe elektriko gaur egun honenetarikoa konsideratuta dagoenak dira Toyota Priusa. Bai? Deitzen dira el matapalomas. Txatia ditzen duen matapalomas, ez da balako zaratarik itxen. Eta Tesla? Tesla ez da efizientia. Tesla da potentzia handiko, kotxe garesti bat, oso ondo da, potentzia handisa dauka, baina ez da efizientia. Zeratik ez da efizientia. Efizientia izateko izan behar da, pixu gutxikoa eta konsumo gutxikoa. Eta Tesla pixu asko daka potentzia handisa, baina pixu asko daka. Eta bueno, Tesla batentzako ere balio du, esplikatzen duan. Eta kau Ferrari bat, edo gasolinasko kotxe bat, edo kotxe gasolina sartzen duzuna. Edo hidrogenozkoa. Ikusiko komparatiba txiki bat, bai? Gasolina ikusi dugu bidoi batia sartu lehike eta ez du galtzen, bai? Lehenengo kotxean, sartzen badigu litro bat, erabiltzeko daukagu litro bat. Ez da kagalerarik. Eta ertzaintzak ditxurduan olako kotxeriko berenetakoa? Ez da, hor municipaladia, hori ikusiko dugu. Bai? Bateria dut kotxe batean, kotxe elektriko batean. Sartzen da kilovatio bat, baina erabiltzeko ez daka 1 kilovatio bat. Bateria horrek ez daka gaitasunik kilovatio oso bat emateko. Igual 0,9 kilovatio emango digu, ez du asko balduko, baina ez da kilovatio bat. Ja zerra egatzen du. Baina beste garazo batzuk ere badauzka. Temperatura altuetan askoz gehiago galtzen du. Zu kotxe elektriko batean, sartzen duzu kilovatio bat. Aparkatzen duzu eguzkitan, eta igual jetxi zaizu erdira. Erabili gabe, dakan gaitasunan erdizia galduin da, bateria horrek. Bai? Eta orduan, problemia da, badirez Noruega, Alemania, ez dakit dut, kotxe elektrikoak oso ondo funtzionatzen dute, baina ja, Euskal Herria gozan mugan, Espainian, Afrika, Marruekos, beste toki batzutan, kotxe elektrikoak arazo asko ematen ditu. Sevilla, lagatzen duzu eguzkitzan kotxe elektriko bat, eta junta zenean bere bidea, bateria ere, zaude. Gero beste arazo bat, kotxe elektrikoa da, bidaia luzetarako ez dira honak. Bidaia motzetan dira honak, zergatik, bat formulan horbetik ikusten du. Bat formulan, gidatzen diz eta frenatzen dutenean, rekargatu itxen da kotxea. Bai? Bat teknologia hori bera erabiltzen dut kotxe elektrikoek. Orduan. Oso bizkoz joaten dira. Bai, bat formulan bai bera, bueno, kotxe elektrikoari buruz egin gara, orduan.
karrera kuseko. Azeleratzen dugu kotxia, eta frenatzen dugunean karga dutzen da. Orduan, azelerau frena, biltzen den tokisetan oso efizientia dira. Baina sartzen badago autopistan da, 100 kilometro orduko, bateria jaten dugu. Bai? Eta nola kargatzen da, bera bakarrik? Entxufiekin. Horri bai, frenatzen duzunean bera bakarrik. Baina adibidez, sartzen dugu kilobatio bat, ezta? Igotzen gara askalatera. Askalatera igotzen, pixua daka kotxea. Kotxean pixua horregatik Tesla batek konsumitzuko luke geixo. Pixu geixo dakalako. Bateria ondizia da eskalako. Toyota Prius batek, igoko luke askalatera, demagun, sartu dugu kilobatio hori, dana galdu duela. Ez dakala. Eta, bueno, gero askalatetik behar tortzen gara, eta frenatzen, oso horrekin kilobatio oso ez dugu lortuko, baina igual kilobatio erdi rekuperatu dugu. Bai? Hori da, kotxe elektriko daken abantailletako bat. Edo igual hor utzi ja frenatuta, geldi, erabili gabe. Ja, baina orduan bateria ere, kuten da, zela gastatzen da ere bai. Geldik erabiltzen ere, zela gastatzen da. Eta gero, baterian bizitza da zenbat aldiz kargatzen dugunen arabera. Bai, deskarga bakoitzean daka ziklo bat. Bakoitzen txustan nik ez dakit, 10.000 ziklo, 1.000 ziklo, ez dakit zenbat, daia zikloa. Orduan, duk eguzkitan badi badakagu, ziklo horrek agortzen ari gera. Baldin badakagu, asko erabiltzen badago, ziklo horrek agortzen ari gera. Bateria batek, zuk erostozu Tesla bat, pasatzen dira 5, 8, 10 urte segun zera bilera eman diozun, eta bateriak aldatu zaizkio. Eta mobilekin pasatzen da, bai, mobilekin zenbat, 2 urte, 3 urte, 4 urte, zenbat irauten dute bateria. Nintendua. Izuratu itzen dira, bada, funtzionamentu berdina, bai? Orduan, ikusten da, karakteristika hauekin, irisetan dira oso ona. Taxistak edo udaltzainek ibiltzen dituzte, zeratik oso efizientia dalako irisan. Baina beste espresamentu batzuk itxeko ez dira jonak. Eta hidrogenoskuak fase experimentalian dago, baina arazo asko maten ditu, zeratik. Hidrogenoak okupatzen du asko. Gutxi okupatzeko hidrogenoen behar komprimidu. Hartzen daula eta estutu itzen da. Eta estutzerakoan, hidrogeno partikulaken estututa dira txiki, nanometrikoa. Orduan, depositua biltegisa horrek sartzeko, izan behar da, oso partikula txikisa dauzkala, bestela poro horretatik eskarra utzen da. Hondik ez dute lortu, oso depositua garestixak, eta ez dute lortu eunetik aneu, gordeko duan bat. Sartzen dozu, kilo bat hidrogeno, eta bueno, gontuan erabiltzen bat dozu, isa kilo bat dakazu. Baina lagatzen dozu geldik, poliki hidrogeno hori eskapatzen duten du. Bai? Da kamera abantailletako bat da, berak zela funtzionatzen du. Hemen barri bat daka hidrogeno horrek, oxigenua, nola atmosferan dagoen oxigenua hartzen du oxigeno hori, eta sortzen du ura. Ura sortzen erreakzio kimiko horretan, sortzen da elektrizidadia bai. Elektrizidadia erabiltzen du, kotxe elektrikoa bezala, eta botatzen duena tubo eskapetikan da ura. Hidrogeno horrekin sortu duen oxigenoekin ura. Bueno, jarretxuko dugu. Energia nuklearra, ona da ero txarra da? Txarra? Ba, kontuz kendu hortikan, segatikan, eguzkizia da reaktoren nuklearra handi bat. Vale, zure kontuz da dute hori, bai? Eguzki energia da energia nuklearra. Orduan ez da txarra beti, da txarra batzutan. Bai? Itxe badugu, uranioa. Justo dala, berreunda masei, uranioak berreunda masei Valentzia, berreunda masei espira, aberazten da uranio hori, uranio enriquecido esaten da gazteleraz, erreakzio bat sortzen da, eta erreakzio kate horrek sortzen du, berotasuna besta usatzen artean, eta elektrizidadia ez da. Hori badakigu, bai? Eta katian lortzeko erreakzioa, zugumatzen diozu uranio atomo bat, beste atomo motarekin, eta uranio atomoa apurtzen da bita, baina soltatzen du beste partikula horrek ematen dio beste uranio atomo bati, eta uranio atomo horrek berdin egiten. Eta horak, lortzen da? Eta horrek urte pila, diaz, 10.000 urte gutxo gara bera diaz, bai diaz, mende. Ba, hori da, sortzen da hortikan, horrek, sortzen da erreakzio bat, eta hortikan sortzen da energia bat, bai, baina gero, hondakin bat sortzen da, eta hondakin hori erradiaktiboa da. Erradiaktibitateak arazo asko ematen dizkigu, bai? Erradiaktibitate hori, estatu batuetako legian arabera, 10.000 urtez mantentzen du erradiaktibitate hori. Baina zientzilean egizaten dute, 1.000 urtetara hori ezik izan egin.
Pentsau, oin dela 10.000 urte, hemen kobetan bizi ginean, bai? Zenba gauza pasauleik ezen 10.000 urtean. Eta zentral nuklear batek funtzionatzen du normalian 25 urtetarako itzen dira. Gero adiez, Garoñen kasuan, unzen usatzen, 50 urtetara, beste 5 urte azkenean 40 urte inzitsuan. Gaizki luzatuta gainera, ez dauzkan segurtasun baldintza asko. Bai, orduan, guk 50 demagun 40 urtetarako erabiltzen dugula energia nuklearra. Gero beste 10.000 urtean, gorde behar dugu, 1.000 urtean. Ez daka zentzulika, hori txiak, bai? Zertu dez, baina lortzen badugu toki seguruetan gordetzia, ez da txarra, ja. Gaur egun zehari gira itzen. Botatzen dira itxasora, sartzen dira lurrazkian... Claro, eta itxasora botatzen, adibidez Somalian botata dago itxasora, bai? Inorrentela goa, ematen dugu barko bati, barko horra juten da, eta hemen, zain ikustu zuen hemen dago, zientzilari batzuk, radiatibitatean eurtzen. Hor barruan, igual egongo da holako urani hondakin bat, eta gainetik daka sementuak eta badazka gauzak, babesteko, esertitzeko, eta ara ere erten itxen da. Eta Somalian kondartzetan ezin den horri bil. Somalian bota ditugu, nolan gerrak dauden eta lako gauzak, hala. Hori gure ardura da, Eta hori ezin da bainatu. Claro, ezin da bainatu, horko arrainak ere... Eta gero, lehen bate komentau dugu, eta gero, egon nahi kezen istripua. Txernobil, esan du baten, ezta? Txernobilen gertatu zen. Zentralak, bum, nizuan. Eta ibilizan hor, ertetzen ke bat, eta ibilizan begiratzen, aiziak erutzen baten du kontuz, Belgika, Bruselas, eta gizera, aiziak erutzen baten kontuz, igual Frantziara jauleke, kontuz eta kenora jauleke. Baina, Txernobilekoa izan zen, eta izan egin proba bat, reaktorien seguritatea altua izateko. Baina, proba horretan asko zitzaien gauza programatzea. Eta horrekin estanda egizan. Estanda egizan bi reaktoren. Eta beste bat, Fukushima. Fukushima, Hiroshima eta Nagasaki gertatu dira. Fukushima. Esplosibari ongoa deitu zioten. Zeratikan, zela esplotatzen du. Eta hori itzen duzta, ongo forma bat. Hori txiko da, Fukushima, hori zan, tsunami bat, olatu hundi bat, hoste sistema izolatu zuen, eta gero milioika litro radiaktibo jundia, itxasora. Baina tsunamiak sartu zen 10 metro horrekin sartu zen ura. Reaktorietara desaktibotu seguridade sistemak eta horrela geratu ziren reaktoriak. Urazkian dana deskontrolatu zen eta horrela geratu. Orduan, nuklearra ikusten dugu zer arriskutsua da. Arritxuko dugu.